A atalian lortu dozu zein dan kontzentrazioa azidoarena. Lortu dozu C berdin 0,5 molar. Orain, idatzi behar dugu azido horren ionizazio erreazioa, ionizazio oreka. Azido azetikoa CH3COOH da, eta urarekin egiten duena da oreka hau. Hau da, urari ematen dio protoia, eta ura bihurtzen da hidronio. Kontzentrazio batekin hasita, hasieran hemen 0 eta 0 daukagu, eta ahula denez azidoa, konstantea ematen digut eta oso txikia da, zerbait gastatuko dela ipintzen dugu, X, eta sortuko dela hemen X eta X. Orekara iristen garinean, eukiko dugu zeken X, X eta X. Hori dana, eramaten dugu oreka konstantera, X bider X, zati zeken X. Hau da, X karratu zati zeken X. Azidoa oso ahula denez, arbuiatu dezakegu behian kenketa horretan X. X oso txikia dalako. Hau da, oso gutxi disoziatzen dalako azido hau. Eta hortik ateratzen dugu X. X karratu berdin C biderka A. C hau biderkatzen pasatzen dugulako K-arekin. Beraz, X da erro C biderka A. Honela atarako dozu Xen balioa. Eta ematen du 3 bideramar ber minus 3 dala. Orain, eskatzen dana da zein dan ionizazio gradua. Badakigu ionizazio gradua, lortzen dugula zemat gastatu den, zati zemat egon den bidereun eginez. Hau da, 3 bideramar ber minus 3, zati 0,5 bidereun egiten dugu. Eta ematen du eguneko 0,6. Hori da disoziazio gradua. Egin behar dugu, orain, ia hurbilpena, egin dugun hurbilpenak, ia errore handia ero txikia duen. Errore hori beti da disoziazio mailaren berdina. Guk arbuiatu dugu X, zeren aurrian, eta bidereun eginez, lortzen dugu, errorea eguneko 6koa dela. Eta eguneko 5koa denez, ontzat ematen dugu egindako hurbilpena. Hemen egin dugun hurbilpena ontzat ematen dugu. Galderia da ia zein dan pH. pH da minus logaritmo hidronioen kontzentrazioa, hau da, minus logaritmo X. Hau da, minus logaritmo 3 bideramar ber minus 3. Hau da, 2,52. Hori da, agalderan eskatzen dana.